Donostiako Santa Clara uartean gaude eta pantaian ikusten duzun ere ikina da. Maiz uartea udako egun pasa lotzen dugu, baina uarteak askoz gehiago eskentzen du. Bertan gure inguruetako kostaldeko egazti batzu bizietak umatzen dira. Maiatzean zinei bidebazter goiko zelai eta labarretan barraiaturik abian mordoa agertzen dira. Ikus, kaio, hankauriaren abi hau itxasargira gara matzan bide batean. Arrigarria, eh? Donostiako ondarearen adibide bada. Uartea motxo motxodun. Potxorro edo ta atxena da bezalako beste itxase gazti bat zuen atxeden da. Eta berta mabesten dira itxasoaren oldarra lietatik. Uartean, urgulmendian bezala, zugandila Iberiarraren azpespezien demiko bat bizi da. Ugariak dira hemen, leku baketsua izaki. Teorian, itxasertza babestu eta antolatzeko lurraldearen arloko planak, ingurumena eta ekologia entzatartuta donostiako gune adierazgarri hau ertsiki babesten du. Hala ere, administrazioaren beraren jarduera batzuek uarteko natura baliak kaltetzen dituzte. Ugaltze garaian eta abiak dauden zelaietan egindako belarmosketak edo bizitarien joanetorria etorria areagotuko duen itza sargiaren eralaketerako proiektuak esaterako aurrez aipatutako babes neurrien aurka egiten dute. Kudeak eta hobetzeko eta proiektua zuzentzeko ordua da. Zein du uhartea, iraunarazi arazi uartea, goza ezazu uarteaz ezagutu eta errespetatuz.